Tabiatu! Hasi da Lasarturiako bai, naizerketaren 22. edizioa. Pizkanaka irtera puntutik denak pasatzen, esan dugu 1000 gora, eta 10.000 metro aurretik, nork bere honena emateko. Gozatu guztio! Hori eskantzetakoa, gurdinez gorri, txuri, hore! Denak egun luzetan laizterketa prestatzen, orain duzue zeuen honena emateko aukera. Haupa Rebeka, haupa Masi, Ina, Indigo, Rodol. Denak abia, baina pankarta duenak ere. Eta gidiuztela, bandeu taldeukoak erraza hartu da. Errepidean hartu zen.